Gaur ezagutuko dugu Chappell Roan. Chappell Roan 1998an jaio zen Missourin, Estatu Batuetan. 17 urterekin hasi zen musika egiten, baina ezaguna egin da 2022an atera duen The Rise and Fall of a Midwest Princess diskarekin. Dela benetako harribitxi bat zoazte oraintxe bertan entzutera. Chappell Roan emakume lesbiana da eta asko aldarrikatzen du hau bere abestietan. Diska honetan hit asko daude, baina azpimarratu ditzazkegu Good Luck Babe, Femininomenon edo Pink Pony Club. Azkeneko honetan adibidez hitz egiten du sexilioari buruz eta nola bera hiri handi batera joan behar izan zuen bere gurasoek ez zutenean nahi, bera izateko eta nahi zuen bezala izateko. Bere estetika gainera oso interesgarria da, ze drag munduan oso oinarrituta dago. Berak esan du bere referentetako bat dela adibidez Sasha Colby. Gaur egun mundu osoan dabiltz lukazoak zerbitzatzen eta bere mezua zabaltzen eta jaialdi handi handietan ikusi dezakegu. Uda hontan gainera Bartzelonara dator. Gainera azkeneko Grammy sarietan artista berri onenaren saria eman zioten. Beraz, gora Chappell Roan eta gora queer artista guztiak.